hogeita bost minutu eskaz goizeko bederatzietarako eta gaur faktorian gonbidatu dugu Fernando Barrena, EH Bilduren europarlamentaria. Barrena jauna, egunon. Egunon. Azteko orapilotxua, Europako Parlamentuan hau, batzorde berriko komisario eta presidente orde izango direnei azterketa egiteko unea iritsi delako, eta Espainiar Estatu baitako liskar politikoan nolabait baldintzatu ziprestindu egin duelako azterketa une hori Teresa Rivera komisario izendatzeko oztopoa jarritan nahi dituelako Alderdi Popularrak. Gertaliteke zure ustez Rivera azkenean komisario eta presidente orde ez izatea? Aukeren baitan dago, baina ikusiko dugu gauzak nola doa zen. Azkeneko hilabete hauetan Alderdi Popularrak Europar Parlamentua bihurtu du Espainiar politikaren prolongazio, ez? Eta bertan eztabaida domestikoak irekitzeko eta berri irekitzeko eta azkenean Madrilen antolatuta daukaten eraso hortan aportazioa Bruselatik egiteko eta erabiltzen dute. Eta sortzen ari dira egoera batzuk kurioso samarrak eta nire ustez espektakulo itzela ematen ari dira. Gero oso zabalduta dago ja, asteoletako plenoan ikusi eginda eurodiputatuen artean erabilpen horren inguruko kritika, ez? Eta danaren inguruan gertatutakoekin ba hori oso nabarmena da eta esan bezala estatu askotako eurodiputatuak oso kritikoak dira hemen, hemen Bruselan egiten ari den erabilpen hori eztabaida domestiko espainola likatzeko. Dena den kasu honetan Espainiako liskar politikotik harago badago Ursula von der Leyen batzordeko presidentearen eta Europa Europako Talde Popularraren presidentearen Manfred Weberren arteko ezin eraman bat ere, Weberrari ote den von der Leyenen talde litzaketekena oztopatu nahian, Talde Popularraren barruan badago, zentzu hortan desadostasunik? Guri iritsi zaigu baietz, eta nabarmena da Europar Alderdi Popularreko kide batzuk ez daudela bat ere eroso egoera horretan. Hor funtsean edo fondoan dagoen arazoa da ultra eskuinari historikoki egin zaion kordoi sanitario hori mantendu egiten den edo azkenean Alderdi Popularra bete-betean sartzen den beraiekiko elkarlanean. Eta nik uste dut hor aipatu dituzun bi pertsona horien jarrerak daude oso modu nabarmenean. Hain zuzen, horrek baduelako ere bai Weberren kasuan aplikazio bat Alemaniako politikan non berak ordezkatzen duen sektore politikoa CDU-CSU-rena prest egon liteken ultraeskuinari ere ateak irekitzeko. AFD Alemanian nahiko posizio indartsuan dago azkeneko hauteskundetatik eta gainera krisi politiko bat irekida Alemanian hauteskundeak deitu lezakena epe laburrean, ez? Beraz, eztabaida hori da funtsean dagoena, eta ez die bakarrik eragiten Alderdi Popularreko kidei, baizik eta beste taldeoi ere interpelazioa egiten digu bereziki esango nuke sozialdemokratak edo sozialisten taldeari beraiek ere erabakiak hartu egin behar dituztelako. Argi dagoelako PP-ek gero eta arazo gehiago dauzkala beraiekin batera historikoke mantendu duten gehiengo zabal hori mantentzeko. Azken finean Alderdi Popularra konturatu da azken hauteskundetatik bozka nahikoak dituela gehiengo osatzeko ultraeskuineko hiru taldeen bozkekin kontatuta, ez? Eta tentazio hori badauka eta dagoeneko hainbat mozio eta hainbat kontutan martxan jarri dute ere bai gehiengo kontenplaziorik gabe. Nolabait eskuin klasikoaren barruan tentsioak eta eskuin muturra azita, oso azita ikusi genituen Trumpek irabazi eta biharamonean, bai Orban, Meloni, Le Pen, Abascal eta Enparauak, Europako Parlamentuan ere ultraeskuinaren oldartze hori nabaritzen da eta Trumpen agintaldiak eman diezaioken bultzada hori? Bai, orain areagotu eginda sensazio hori, baina hauteskundetatik eta ja gehiengo berri horren presentzia nahiko nabarmena zen, ez? Esan dudan bezala, Europako Parlamentuan ultraeskuineko hiru talde dago,
beraien artean ere desadostasunak daude hainbat aspektu importante dan, ala nola Europaren etorkizun politikoa, ez enplazamendu geopolitikoa, Europak mundu mailan ze paper jokatu behar duen, eta hortaz ez dira oso ados jartzen, baino egia san erakusten du legealdi bat berezi xamarra izango dena, komplikatu xamarra, eduki aurrerakoiei begira eta herri txikien interesei begira, eta zentzu horretan ba Trumpen garaipenak ultraeskuinaren planteamendu horri guztiari kobertura emango dio, ez? Eta beraz nik uste dut gehitzen duela kezka puntu bat. Auzi askotan igerriko da Trumpen garaipen hori nabarmenduko da, pentsatzeko da Ukrainako gerran ere baietz. Zuek oso kritiko izan zarete Europak Ukrainan duen paperarekin. Ze bide hartuko dela iruditzen zaizu orain, baldin eta Trumpek Ukrainari orain arteko babes maila kentzen badio? Bueno, nik uste dut nahiko nabarmena dela, Europan instituzioek ja aurre ikusten dutela Trump erretiratzea dola agertoki horretatik, Ukrainiara agertokitik, armak bidaltzeari utziko diola, eta beraz hasi gaitezkela pentsatzen eta gainera ea ojala horrela den gerraren bukaera batean, baino Europan instituzioek eta alderdi politiko nagusiek ebitatu egin nahi dute gerra bukaera bat non Putin azkenean irabazle politiko bezala agertzen den, ez? Eta horretarako, bueno, izuzen datorren asterako adibidez Europar Parlamentuak deitu egin du osoko bilkura premiazko bat Zelenskirekin batera, ez dakit in person izango den edo online agertuko den, baina behintzat agertzeko modu oso tinkoan Europak jarraitzen duela Ukrania babesten, ez? Europak Ukrania babestea puntu bateraino ongi dago, guk hasiera batetik azaldu egin dugu Errusiar okupazioaren eta erasoaren kontrako jarrera oso nabarmena, baina oso kritikoak izan gara armen bidalketarekin, gure ustez horrek eskalada besterik ez duelako elikatzen, eta hartu den azkeneko erabakia, orain dela hilabete edo, baimena ematea izan zen, Europar armak modu ofensiboan erabiliak izan daitezen Errusiar lurraldean, ez? Guzti dugu, hori erabaki kezkagarria da, suposatzen duelako eskalada nabarmena, euskal onora eraman algaituen eskalada bat. Baina, bueno, orain ikusi behar da, gauzak nola datozen, baina Europak politikoak nola bait ja nahiko nabarmendu, komisioak eta barrek, planteamendu tinko batera doazela, hain zuzen Ukrainiarei sostengu indartsua eman aldera, eta alduten neurrian, behintzat Trumpek hartu behar dituen erabakietan eragiteko. Immigrazioaren gaia da, lehen lerroko beste gaietako bat Europa mailan, eta ikusten ari gara azken hilabete hauetan politika hori gogortzen ari direla, hor dago Italiak Albanian asilo eskatzaileak atxikitzeko zentroa, beste herrialde askok ere interesgarri ikusten dutena, Frantziako gobernuak mugan ezarritako kontrolak ere bai, muga itxiagoak eta politika gogorragoak ezarriko diren aldi bateragoaz? Ba, esango nuke zoritxarrez baietz, ez? Eremu honetan atzera pausoak ematen ari dira. Italiako plan hortan behintzat oraingoan Albaniako zentrora ez da pertsonarik bidalien zuzen Italiako auzitegiek ba, gelditu egin dutelako funtsean, ez? Eta baino ez dute amore emango eta saiatuko dira, saiatzen ari diren bezala, plan horri eusten, ez? Nik uste dute argi esan behar dela migrazioaren kontua oso poliedrikoa dela, beharrezkoa dugula baita Euskal Herrian ere eta Estatu Espainolean, Estatu Frantsesean, Europar Batasuneko estatu guztietan migrazio politika bat eduki, gure planteamendua ez da inondik ere ateak irekita nahi duen guztia sartu dadila, hori ez da guk martxan jarriko genuken migrazio politika, baino pertsonen sarrera, irtera, flujo hori guztia
ongi ordenatu egin behar da, eta oso, oso ongi eduki behar da buruan zeintzuk izan behar diren, ba, migrazio politika bat oinarri izan behar duten printzipioak, ez? Eta nik uste dut horiek direla giza eskubideen errespetua, migratzeko eskubidea, eta baita ere geure egitea Europak migrazio flujo hauetan guztietan daukan erantzunkizun historikoa. Ez ezagun aztu, pertsona hori guztiak Europar Batasunera iristen direla gerratetatik, miseriatik, eta bueno, ba, estatu Europarrek mendetan zehar, euren herrietan, egindako lapurketen ondorioz sortu den egoera lastimagarri batean bizitzeko aukera ezatik, ez? Beraz, ez da erraza, baino gauza horiek oso presente eduki behar ditugu buruan. Kontua da, neurri horiek hartzen ari diren gobernuek badutela euren herritarren babesa, herritarrei migrazioak sortzen dien kezkari erantzunez ari direla diote eurek. Ezkerra kasu hontan ez da asmatzen ari inmigrazioaren gaiari nola erantzun? Debate hori eskuina ari da irabazten? Esango nuke badagoela herritarren artean kalatu egin duela hainbat espazio politikotik, ultraeskuinetik bereziki, eta bueno, beste hainbat esparru sozialetik landu egin den mezu bat nolabait migrariak arazoekin, beti lotuaz, ez, delinkuentziarekin, jende arruntaren lanfaltarekin, eta leku askotan lortu egin dutela migrariak izatea hemen guztiok dauzkagun, ba, deskontentu adierazpideen helburu bezala, ez? Beraz, migrariak zentzu horretan bihurtu dira gizarte europarraren nahikotasun falten ordaintzaileak, eta nik uste dut hori nahiko fenomeno ezaguna izan du dela historiaren momentu desberdinetan. Gainera, nik uste dut informazio guztiak edo posizio guztiak oinarritu egiten direla modu errazian zabaldutako gezurretan, buloetan, ez? Azken finean bueno, ba, migrarien presentzia beti lotzea, ba, lan faltarekin edota laguntza sozial gehiena jasotzen dituzte lasatearekin eta olako gozekin, ba, funtzean eta datuak eskuan demostratzen da guztiz gezurra dela. Guke lehenengo askotan esaten da planteamendu instrumental batetik migrariak behar ditugula guk ere hemen herri bezala dauzkagun beharrei aurre egiteko, behar sozial, ekonomiko eta denetarikoei aurre egiteko, baina nik uste dut horren aurretik azaldu behar dela ongi eta lehenengo planuan kokatu, guk badaukagula bete behar etiko bat gerratetatik eta miseriatik ieska datorkigun jendearekin. Pertsonak dira gu bezala, bizitza duin bat lortzea beste helbururik ez daukatenak. Datorren astean aurreikusa duzue bidaia Kanariar uhartetara, lehen eskutik migrazio krisi hori ikustera. Ez dakit badaramazuen proposamenen bat, egoera hori nola bidera daitekeen ideiaren bat baute daukazuen? Printzipioz bagoaz zera eskerraren taldeko misio batean ikusteko gauzak lekuan bertan nola dauden, harrera egiten duten zentroak, migrazio politikoen gainean Kanarietan ardurak dituzten pertsonekin egotera, eta migrariekin aldugu neurrian ere bai egoteko. Eta gure helburua da, hortaz, ematen den egoeraren realitateaz jakitun izatea gero parlamentuan neurriak proposatu alizateko, eta azken finean hor aritzen garelako parlamentuan, bereziki migrazioak eta barrak tratatzen dituen batzordean, eta legealdi honetan ez da horrek usten lege produkzio berririk egongo denik, migrazio eta asilo paktua pasaden legealdian onartu egin zen, gure posizio kritikoarekin, baina legealdi honetan zera, paktu horren aplikazioaren legealdi izango dugu, ez? Eta beraz oso gainean egon beharko dugu, esan bezala gu oso posizio kritikoa azaldu
genuelako eta dagoeneko gertatzen ari diren hainbat fenomeno ikusten genuelako, ez? Eta beraz, fiskalizazio lan hori egitea oso importante izango da nire ustez. Maia ekonomikoan, badago kezka, Europa ez ote den itoko bi erraldoien artean, gero eta lehiakorragoa den Txinaren, eta orain berriz ere mugazergak agindu dituen Trumpen estatu batuen artean. Europari ikusten diozu muskulorik egoera horri erantzuteko, besteak beste autogintza bezalako sektoretan bizi den egoera kontuan hartuta? Europak momentu honetan daukan irtenbide bakarra da ausnarketa sakona egitea mundu mailako botere banaketan jokatu nahi duen paperaz, ez? Horren arte, estatu batuen posizioaren segidismoa egin du, nazioarteko politikan eta barrekoetan, eta horrek suposatzen du ere bai, planteamendu ekonomiko berdinean, non gainontzeko bloke ekonomiko politikoak etsai bezala ikusi egiten diren, eta beraiekiko harreman politika, etxaigo posizio batetik abiatu egiten eta garatu egiten den, ez? Nik uste dut nazioarteko harremanak beste modu batez ulertu behar dituela Europar batasunak eta bilatu kolaborazio esparruak gainontzeko esparru politiko eta ekonomiko garrantzitsu horiekin eta gehien bat egin beharko lukeen izango litzateke autonomia Europarra bermatzea bere posizio horretan. Europak beharko luke bere itzala zabaldu mundu mailako planteamendu geopolitiko hortan, ni horrekin bat dator, segurazki eztabaida etorriko litzateke, segurazki seguro etorriko litzateke, Europak bere itzala eta mundu mailan zertarako erabili behar duen erabakitze hortan, guk uste dugu Europaren balio fundatzaileak direla mundu mailako eragin hortan zabaldu egin behar direnak, Europa soziala, giza eskubideen Europa, elkartasunaren Europa, eta bar, eta ez da hori eredua, martxan daukagune eredua. Baina erabakiak, orain Trumpen garaipenarekin Europak erabaki handiak hartu egin behar ditu. Azkeneko urte hauetan asko hitz egin da Europaren soberania estrategikoaz, eta hori oso kontzeptu ona da, ederra da, baina guztiz kontraesankorra estatu batuen politikei segidismoa egitearekin eta NATO bezalako erakunde militar bateko parte izatearekin. Bai, baina maila ekonomikoari buruz galdatzen dizun. Dena pakete berdina da, Dena pakete berdina da. Da posizio geopolitiko bat non segurtasun paketea dagoen, pakete ekonomikoa eta bar, zuk segurtasunean zure etorkizuna lotu egiten baldin baduzu, zure interesak defendatzeko ez dagoen erakunde militar batekin, NATO kasu honekin, eta nazioarteko planteamendu militar bat non helburuak ez diren Europarenak, baizik eta beste hirugarren agente batenak, horri lotzen baldin badiozu zeure etorkizuneko espektatiba, ekonomikoki erabat lotuta zoaz plano ekonomikora azken finean ordaintzen duenak markatzen dituelako bere helburuak maila guztietan, baita ekonomian ere bai. Eta beraz hor, esan bezala, Trumpen garaipenak, baditu ondorio oso kaltegarriak alde horretatik, baino ireki dezake Europak hain zuzen planteatu behar duen eztabaida horren espektatiba, ez? Eta beraz, hor egon daiteke ondorio interesgarri bat. Draghi txostenak iruditzen zaizu planteatzen dituen inbertsioekin, kompetitibitatea sustatzeko neurriekin, soluzioaren zati bat behintzat ekar dezakela? Draghi txostenak saltzen du denoi belarrian ondo jotzen digon goza bat, eta da kompetitiboak izatea, ez? Mundu mailako beste potentzia ekonomikoen aurrean, gehien bat Txina eta Estatu Batuen aurrean, eta hori oso ondo dago, baina Draghi txostenak errepaso bat ematen baldin badiogu ez du azaltzen inondik ere hori nola egin behar den kohesio soziala mantenduz. Kompetibitatea Europa zahar honetan lortu eginda asko eta asko kompetibitate ekonomikoa behintzat langileen eta klase ertainen interesen lepotik, ez? Eta Draghi txostenak
hori ez du mai gainean jartzen, beraz, kompetitibitatearen, kompetitiboak izatearen oso oso aldekoak izan behar dugu, jakina Europa kongi posizionatu egin behar duelako mundu mailako ikuspegiari begira eta kompetentzia geopolitiko horri begira, plan ekonomikoan ere bai, baino interes sozialak lehen etxiz. Mercosurren negoziazioak astekoak dira, Argentina eta Brasil dira munduko nekazaleko izlerik handienak, Latinoamerikako merkatua erraldoia da, ez dakit hori estatu batuetako ateak izten diren honetan aukera bezala bizi duzuen, edota Europarentzat kontrara arrisku gehiago ikusten diozuen? Ba, egia esan, Mercosurrekin guk kezka handia azaldu dugu beti ez, hor planteatzen den aldebiko merkatal akordioak nire ustez ondorio latzak dakarzkiolako gure lehenengo sektoreari. Eta nik uste dut momentu honetan sentsibilitate handiagoa erakutsi beharko genuke honetaz hitz egitean, ikusten ari garelako eta uste dut sektorea behintzat lehenengo sektoreak lortu egin duelako gizarteari ongi azaltzen bere egoeraren larritasuna eta nola gure lehenengo sektorearen etorkizuna lotuta dagoen ere bai Mercosurrekoa bezalako akordioekin batera, ez? Mercosur oso orientatuta dago hainbat estatu amerikarretako agronegozioaren produkzio itzelak eta Europan nola sartu egin behar diren, gogoratuko dugu nola nekazariek beraien mobilizazioetan salatu egin duten importazioetan hemengo bertako produktorei exigitzen zaizkien baldintza sozio markatu fitosanitarioak ez direla betetzen eta kasu honetan nonbaitetik hasteagatik adibidez barazo berdinaren aurrean gauden. Beraz, izugarrizko arazoa ekarri dezake horrelako eskema batek gure lehenengo sektorearen kompetitibitateari begira eta nik uste dut hor benetan kezkatuta arrazoiak badauzkagula. Europako parlamenturako hauteskundeak egin zirenetik hilabete behatzuk pasa dira, udaberrian izango da urtea. Uste duzu legealdi hontan Europako parlamentuan hitza euskara sartu ahal izango duzula? Bai, seguru nago baietz. Lanean ari gara horretarako eta dakizuen bezala Europako parlamentuko presidenteak antolatu egin du linguistics izeneko lantalde bat, txosten bat prestatzeko horri begira. Momentu honetan eskatzen ari gara parlamentuan euskaraz egin alizatea, tribunatik euskaraz egin alizatea, egongaen diputatu guztiekin eta azaldu egin dugun arazo hau. Nik uste dut neko normaltasunez ikusten egin dela eta gainera egiten ari den moduan ez duela traba handirik suposatzen parlamentuaren ohiko funtzionamendurako. Hori da guretzako, katalanentzako eta galegoentzako eskatzen ari garen eskubide bat. Nire ustez Europako hizkuntz gutxituek eta beharko luketena errespetatua ikusi horretarako baliabideak jartzea garai hauetan errez xamarra dalako. Orain dauden aurrerapen teknologikoekin iraganeko arazoak nahiko modu, balekoan konpontzen aldira eta ez hainbesteko kostuekin. Beraz, borondate kontua da eta nik uste dut konbentzituta nago legealdi honetan ikusiko dugula. Ba, Fernando Barrena, EH Bilduren europarlamentaria, eskerrik asko gaur goizean Euskadi Irratira etortzeagatik. Mila esker zuei.